zen independentzia, Nafarroa ez zela orduan konkistatua izan, edo orduan bakarrik. Nafarroa asko zabalago zela, Euskal Herriaren lurraldetasuna zen, lurralde bera zeukan, lehenago beste konkistak izan direla, eta hain zuzen horrez zen amaitu, baizik eta oraindik jarraitu. Biografia historikoa, bestelako prozesuak arraro samarra egiten zaizkigu eta ez dakigu ondo baloratzen. Botere daukatenak bai, beraik oso ondo dakite. Baldin urte batzuk eta sortu zuten batzorde bat. Comisión Científica para la celebración del 5º centenario de la incorporación de Navarra. Eufemismo pila ospatu behar hori, fetxa zoriontsua eta gure onurarako, konkista ez, inkorporazioa garbi da manipulazioa da. Eta ulertzeko zer horretu zen, lehenentziko datua hori da. Kontestu historikoa zein da. Gaur erditzen bagaitu ere, garaian Nafarroa prestigiozko erresuma zen. Europan erresumak naharrenetarikoa zen. Nafarroak historia luzea zuela. Gorte ikasia, gainzineria eta txikia izan arren aberatsa zen. Ongi kudeatua, bere ogasun edo kontos banderarekin. Beste erresumentzat eredugarria zen. Zoritxarrez, estatu indartsu eta aldunek bizilagun ahulagoak edo baketsuagoak inbaditzeko eta desegiteko eskubidea dutela uste izan dute. Nafarroa, Euskaldunen estatua, goto, franko eta musulmanen kontrako defentsan Pirinioetako lurren askatasun edadetik sortu zen. Nafarro estatuaren bizirauteak zaila izan zen, aragoitar, gaztelar eta frantsesen artean harrapatuta zegoelako. Garaia da Imperio Espainolaren garaia. Azten da, Gaztela lehenago errekonkistatzeukan, Granadaekin amaitzen du, eta amaitzen duenean, azten da, ja munduan zehar bere espazioa, bere heldadura, ez? Eta hor sartzen dira, Nafarroa, beste baten ondoren, eta bestea. Osea, Nafarroa hor zegoenetik zeitan, Gaztelaren aldetik kriston presioa. Eta 1054an, Atapuercako batailan, ja, erregea hil, eta Gaztelak kendu zion zati handi bat. Deba, Burgos, eta bat. Gero, 1076an, Oinalen errege Nafarra hil berriro, eta Gaztela aprobetxatu zuen, berriro, Errioxa, pixkanaka, etengabe Gaztela egonda gure lurralde Euskaldunak, Euskaldunen lurraldeak konkistatzen. Hegoaldean, gertatzen dena, errekonkista. 1900ean, Gaztelarrek erresumaren mendebaldea konkistatu zuten nahiz eta herriak indarra ez eutsi. Burua, Gasteizkoa kasu, heroikoa eta etsigarriak izan zen. Hala ere, historiaren pratikatzaile biolentziari borondatezko bateratzea deitu dioten. Nafarroa, hala ere, estatu askea zen, eta hala izan zen 1512an inbasioa etorri zen arte. Nafarroa ez zen inorentzat mehatxua, baina bere independentziari eutsi nahi zion. Eta Espainiako Errege Katolikoak bere planak zituen. Garai hartan, Nafarroan ez zen gerra zibilik eta estatua ez zegoen desegituratze bidea, konkistaren defendatzaileek sinestarazi nahi duten bezala. Un motivo de guerra y solamente la coyuntura favorable que se presentó ante Fernando el Católico para conquistar un territorio que siempre había estado dentro de sus ambiciones fue el factor definitivo que explica la conquista misma, con la excusa de que tenía que luchar contra Francia y haciendo ver que el rey de Navarra estaba comprometido con Francia, cosa que era totalmente falsa. Beti esan izan ditute gezurra. Espainiarrek bulda faltsua erabili zuten euren erasoa gerra zaindu gisakoa bihurtzeko. 1512ko konkista ez zen improvisatu. Mendeetako edatze eta konkista estrategia bat zen. Eta aberatsa eta askea zen estatu bat menperatzea eta okupatzea zuen helburu. Estrategia hau ideologia fundamentalista katoliko eta imperial batez jantzia da. Errekonkista bezalako gerrak mendeetan justifikatu eta mozorrotu dituen jantzi berbera. Nafarroa arren bidez konkistatu zen, gaur artean negatu behar indarkeria. Fernando Errege Espainiarrak
honetan 12.000 soldadu bidali dituen inbasioa gauzatzeko, mendebaldetik, Sakaratik, Sararatik. Nafarroa, une honetan, ez da horrelako eraso bati aurka egiteko gai. Albako dukea etorri zenean, ekarri zuen armada. Eta hor zuen 14.000 soldadu. Iruñako hiria, hiriburua, bazeukan 6-7.000 erdia. Espainolak oso garbi zeukaten, Nafarrak ze gogoa zeukaten, zer nahi zuten, zer ziren, eta gainditzeko behar zutela bere indar guztia. Gipuzkoa kriston papera jokatu zuen. Protesta izugarria izan zen, erresistentzia oso nabarmena, ez ziren voluntarioki jun, baina egia da. Parte hartu zutela, konkistan, eta bere papera ez zen izan oso luzitua. Asko magnifikatu zela eta landu zela hain zuzen kainoien aldetik. Nafarrak, euskaldunak, kultura batekoa, familia eta hori, kriston lotura hemengo jendeari, hemen Gipuzkoa berdin, eta bereiztuta frontera batengatik, ez? Frontera batzuk gaztelarrak, beste batzuk Nafarrak independienteak. Berriro dena konkistatuta, berriro elkartzen dira, hori gaztelantzako problema bat da. Hauek elkartzen badira eta konfliktuen badute, hor badaukagu arazo bat edo. Euskaldunak ja dira, ez dira zati bat edo beste baizik eta ja multzo handiago. Eta orduan beraiek ondo jokatu zuten hori zatitzeko. Eta egin zuten magnifikatu Belateko inzidentea, han ez zen ezer gertatu, eta esan, Gipuzkoak kriston ekintza egin dute, eta horregatik emango diogu ohorea. Eta ohorea, non? Eta frente. Eta hor izan dugu, 5 mendetan, armarrian, hori Nafarrentzako esaten dut, begira, hor daukate, gure independentziaren galeraren ikurra. Eta beraiek gainera ohore gisa erabiltzen dute. Claro, Gipuzkoak eta Nafarrak. Eta gaur artean llegatu da hori. Beraiek badakite erabiltzen olako simbologia eta olako erreferenteak. Fernandoren tropak Iruñeran doaz. Uztailaren 24an takoneran kanpatzen dute. Hiriburuak astia irabazi nahian eta defentsa gabe bat ere baldintzak ikardu nahi ditu. Ados, errenditzen gara, baina ez basarik gisa, baizik eta súbditu gisa. No son los vencidos quienes imponen leyes a los vencedores. Así pues, marchad y comunicad a vuestros convecinos de que os entregan voluntariamente o sufrirán el asedio de las ciudades, matanzas indiscriminadas, sin distinción de edad y sexo, quemas de haciendas y saqueo de bienes. Tan sangrientas o más, una desproporción absoluta, visto desde que venían en el mejor ejército europeo, venían con cañones y preparados absolutamente cuando Pamplona no tenía ejército propio. En Pamplona solo teníamos los 3 castillos y un montón de arqueros y no tuvieron más que un remedio que rendirse ante la amenaza de saquear Pamplona a sangre y fuego, palabras textuales que empleó el duque de Alba. Una masacre que correspondía al saqueo, se violó a las mujeres, se incendió las casas y se robó todo lo que existía. 1512ko uztailaren 25ean hiriak amore eman eta Espainiar armada sartzen da. Hiria okupatuta, inbasoreak lurraldean nagusi da. Aerkoa, Zaraitzu eta Erronkari, Pirinioak gurutzatzen dituzte garazi hartu eta sute, arpilatze eta hilketa sail garantaia egiten dute. Zenbait herri erabat ondatuak dira. Espainiarrek izua eratzen dute Nafarroan eta Villalba koronelak jokaera kriminalan herriei izu osasuntsua inposatzeko beharrezkoa dela ere. Desproportzioa itzela. Eta hala ere, 18 urtez, etengabe, matxinada, gerra, batalla, guerrilla, eta bat. Espainiarrek hainbat urte eman zuten Nafarroa konkistatuz eta birkonkistatuz. Herriaren erresistentzia bortitza eta heroikoa izan zen. Errege Nafarrak ez zuten amore eman, euren baliabideak mugiarazi dituzten eta Frantziaren laguntza lortu zuten, baina ez zen izan nahi bezain interesgarrekoa. Izugarrizko erresistentzia izan zen, zergatik.
herri gehienak denak ez esateagatik, momentu baten edo besten matxinatu ziren. Tera, Olite, Zangotza, Iparraldekoak noski, Lizarra, Iruña... Jendea zegoen espainolen kontra. Zergatik? Oso garbia. Kontzientzia garbia zutelako. Oso kontzientzia garbia zer ziren, zer ez zuten nahi, eta espainolak ez zira, gaztelarrak ez zira. Oso garbi. Eta kontzientzia hori guretzat gaur egun dato harrigarria da. Batez ere, ez da. Nafarroak bere izaera librea, modernoa, zapuztua ikusi zuen, eta kolonia izatera pasa. Militarki okupatua izan zen, politikoki menperatua, asimilazio prozesu beldurgarri batera behartua. Pirinioetako iparraldean, estatu independente gisa jarraitu zuen erresumak, baina 1620an, frantsesek euren lurrak batu zituzten, lurraldea bereganatu eta Nafarroaren gaineko edozein aztarna desagertu zen frantsesiduntarekin. Logiko, inkisizioa sartu zuten. Errepresioa zuzenduta, beraien bitartez familiengana barruko gizartera zigortzen. Gero, diplomatikoki erresuma berreskuratzeko azpinan eta saioak etengabeak izan ziren, baina alferrik izan zen. Eururtez okupazio militar zurruna izan zen, Nafar gazteluak suntsitu ziren eta herria oso hurbiletik zelatu zuten. Espainiarrek ez dute sekula hartu Nafarroa bere egin zutela armen bidez, eta haiei bakarrik zor diete menperatu izana. Konkista izan zen 1512 eta hor gelditu zen. Ez zain ditu. Konkista jarraitzen du eta ondorioak ditu. Neurri baten, ez dena bat, neurri baten, gaur arte ailegatzen direna, euskararen galera. Gehien galdu dena edo galdu den lurraldea da, hain zuzen Nafarroa. Kontzientzia handiena zeukana eta azken konkistatua izan zena. Zergatik? Presio izugarri izan zutena. Gehien muga de frontera de Malhechores, hor dago, gerran sortutako mugak, gaur egun gure mugak dira, gure barneko mugak. Eta gu gara, herri bezala, erabat desbertebratuta, politikoki, instituzionalki, subjetiboki, simbolikoki baita ere batzuk nafarrak gara, beste batzuk baskongadoak, beste batzuk iparraldekoak, simbolikoki, politikoki, instituzionalki, plano guztietan, baina onartu behar dugu hori kuestionatu gabe, jakin gabe nondi datorren, azken finean, kanpotik etorritako armada batek gaur egun eragiten, oraindik baldintzatzen gaitu. Hola da, eta hor dago. Nunca se podrán casar el Sorchicón con la Jota. Pues son de la misma madre. Y nadie lo niega ya. El Sorchicón con la Jota.